lurraldetasuna azken finean da, bueno, geure kasuan, ez? Ba, Pirineo aldeko bi alde honetan bizi garen herritarrak, ba, nola nahi dugun gure arteko harreman horiek antolatu, nahi ditugun harreman alditugun sendotu, indartu. Aurkezten zaigun aukera nagusia hori dela, ba, gure arteko ba, elkarrizketaren bitartez, ba, diagnostiko partekatu bat egin, guztiz ados, nahiz eta guztiz ados ez egon guztiok horretan, baina behintzat urratsak ematen hasteko aukera izango dugu, inoiz ez bezala orain artean.